Erretreta erreformaren aurkako mobilizazioek aitzina segitzen dute jendetsuak gainera erretiro adina gibelatzearen eta kotizazio urteak emendatzen aurkako jarrera irmoa da gizartean. Arratsaldeon ikusentzuleok, eta aste hau erabaki horra izan daiteke erreformari dagokionez, aste buru hontan senatuan onartu berri dute eta orain batzorde misto batek testua zertu eta bi ganberetara eramanen du ostegunetik goiti. Aste hontan beraz, behin betiko onartu dezakete erreforma polemiko hau eta sindikatuen batasunak jarraitzen duen ala ez argituko da. Luze arituko gara gaiaz, baina itzinetik aktualitatea. Mobilizazioa goizuntan Baionako suprefeturaren aitzinean, FDSEA Frantzia osora eratzen den laborantza sindikatuak idorteari aurre egiteko laguntzak 130%-ari iristen ezaizkiola salatzeko egin duen mobilizazioan. Gure itxaldiak zinez nekezian izan dira, bazkain aldetik, lehenik, zenta bazka ez da pusatu, gure estokak ez ditugu egin, ordean guleka alan bazkatzeko animaleko nekeziak balitugu, baina nere guk erosten dugun gauza, biziki ikario baita eta presioa biziki gora joan baita. Hildorretan plan bat galde egiten diote ministerioari hazkuntza kipiak laguntzeko, baina guztiak barne hartzen dituen plana izan dadila eskatu diote. Mare ruski ez gialortu denen ukaitia. Badira honore, eunako oita amarrak honore kanpo dienak. Eta guk estimatzen dugu laborari guziek unkiteak izan abaitira, laborari guziek behutela zerbaitukan. Haundi, tipi edo kriterioa edo ezkriterioak denek behute zerbaitukan. Suprefetarekin bildu dira eta ekintza ere egin dute euren desadostasuna erakusteko. Idorteari aurre egiteko laguntzak laborarien 130% ingururi iritsi ezaizkiela salatuz. Zazpigarren protesta eguna Baionako karriketan eta beste behin jendetza bildu da Lapurdiko hiriburuan erretretaren erreformaren aurka. Euripean iragande manifestazioan 7.300 lagun bildu dira, orain arteko parte hartzea apalena, baina horiak ez du itzali manifestarien eta sindikatuen ondo eza. Macron presidentaren azken adirazpenek are gehiago auspotu ditu sugarrak sindikatuekin hitz egiteari uko egin eta gehiengorik ezean bozketa gabe legea onartzea albidetzen dion 49.3 artikulua baliatzeko aukera mai gainean jarri ostean. Iduriz ibiliko du, helduten astean edo ezakit laster, eta hori egiten badugu iduriz CFT sindikatak segituko du borroka. Legea pasatzen bada, utziko dugu, baina indarrez pasatzen bada, hori ez da demokrazia, eta orduan hori salatzen dugu CFDT sindikatean. Badakigu ere, tentsionatuko dela giroa, tentsionatua da, zer gaitik prekaritatean bizi garelako, lantxari apalak ditugulako, ez garelako entzunak, eta aberastasunak ez direla banatuak. Eta gehituko du, nahiz eta bozkatua izan, ez du majoritaterik Asamblada Nazionalean. Beraz, ez balin badu indarrian pasatzen, badaki, azken finean aukera gutxi dituela reforma hori pasarazteko. Beraz, bai, giroa oino tentsionatuko da. Ebe, c'est la grande démocratie du macronisme, d'utiliser tous les outils possibles pour éviter le débat. Hau da macronismoaren demokrazia, eskura dituen tresna guztiak baliatzea Asamblean eta Senatuan eztabaida ekideko. Baina zerrean handitzen ari da eta erreforma bertan bera uzten ez badu, giroa gaiztotzeko arriskua dago. Pa la reforme, ça risque d'aller mal, parce que la colère est très importante. Agerikoa den ondo eza sindikatuen eta baita herritarren artean ere. Haserre gaude, ez gaude ados, eta mila gauza egin ditugu hori erakusteko. Lege aldaketa hau ez da legitimoa, legala izanen da, baina legitimoa ez. Bortxaz nahi du hori inposatu, hori ezinezkoa da, eta gogortzea baizik ez da gelditzen hori gibirarazteko. En fait, la seule chose qu'on nous propose, c'est travailler 2 ans de plus. Proposatzen duten gauza bakarra, 2 urte gehiago lan egitea da, eta hil arte lanean jardutea. Asteazkenerako greba eta protesta deitu dituzte sindikatuek egun horretan bilduko den batzorde mistoaren aurrean presioa egiteko. Eta gaur goizean sindikatuetako ordezkariak Florence Laser Segarren barrutiko ordezkariarekin bildu dira, balizko akordio baten aintzinean, ostegunean egingo diren bozketetan kontra bozkatu dezan eskatzeko.
Erretreta erreformaren aurkako mobilizazioak jendetsuak oso izaten jarraitzen dute. Karriketan ozen erreformaren aurkako oioak. Urtarrilean hasi ziren greba eta mobilizazioak eta oraindik ere indartsu jarraitzen dute. Arrazoien inguruan hitz egin dugu Eguzki Urteaga soziologoarekin. Erretreta erreforma honek gaitzespen handia sortzen du gizarte mailan, ikusten da biztanleriaren 70%-ak baino gehiago behitxarrez ikusten duela eta langileen 80%-ak baino gehiago. Eta hori gero traduzitzen da bai grebetan eta bai mobilizazio jendetsuetan, bai hiri nagusietan, baina baita ere hiri txiki edota ertainetan ikusi da besteak beste, nola Baionako karriketan ba oso mobilizazio jendetsuak izan dira. Horren berezitasuna da sindikatuek antolatuak eta erregulatuak diren mobilizazioak direnak, ez? Eta hor badago gainera frente sindikal oso bateratua hori auspotu eta antolatu egiten duenak. Greban segitzea erabaki dute hainbat sektoretan, besteak beste sektore energetikoan eta garraioan, eta ekintzak ere gogortzen hasiak dira. Biztanleriaren eta langileriaren kontra lege hori aurrera ematen bada, horrek haserrea eta frustrazioa areagotuko dituela eta horrek ondorioak ukan ditzake epe ertainean. Halaber, senatuak jada erretiro adina 62 urtetik 64 urtera gibelatzea adostu du 7. artikulua onartuta. Igande gauerdian amaitu berri da lege egitasmoaren eztabaida senatuan. Ondotik, diputatuz eta senatariz osaturiko batzordeak behin betiko testua lantzeari ekingo lioke eta akordiora helduz gero, martxoaren 16an erreforma bozkatzeko aukera legoke. Etorkizunari begira segurazki mobilizazio horiek jarraituko dutela, kontua da debate parlamentarioa laburtua izango dela eta une berean gobernuak bi aukera dauzka, edota gehiengo parlamentario bat lortzen du besteak beste Errepubliken alderdiaren zati baten babesarekin eta beste aukera bat litzateke 49.3 artikulua aktibatzea eta horrek aukera emango lioke lege erreforma hau aurrera eramateko. Karriketan baina giroa ez da baretzen. Ez bakarrik erretreten erreforma hori aurrera eman nahi delako, baina une berean gogoratu behar da azken hilabeteetan inflazioa oso maila gorean dagoela eta horrek suposatzen du jendearen botere adkisitiboa geroz eta murritzagoa dela eta horrek batez ere sektore vulnerableak ikutzen ditu, baina horrez gain ikusten dugu lanaren intensifikazio fenomeno bat eta joera bat dagoela. Eta horrek eragiten du lana geroz eta nekezagoa bilakatzen ari dela, ez bakarrik sektore industrialean edo fisikoki oso nekezak diran eremuetan, baina baita ere zerbitzuetan non lanaren intensifikazioak eragiten duen estresa eta presioa areagotu egiten direla. Orduan, horrek eragiten duena da higadura geroz eta handiagoa eta orduan jendeak zailtasun handiagoarekin ikusten du bi urte gehiago lan egiteko obligazio hori. Momentuz mobilizazioa eusten diete sindikatuek alderdiei presio eginez. Gaur-gaurkoz Macronek oraindik ez du legea aurrera ateratzeko gehiengorik lortu Frantziako asamblean. Bakarka eta akapela kantatu ohi dira basaideak. Naturari, txorien hegaldiari eta bortuko biziari buruzko artzain kantarien emozioak adierazten dituzte. Aurretik entzun eta kantatu ditu basaideak Julen Asiarik. Turkiako eta Azerbaiango musikariekin izandako topaketetan oinarriturik, kantu horiek berrikustera ausartu da, noiz ikusi gabeko laukotean. Hauxe, Haratago taldearen proposamena. Ikusentzuleok, kontzertu honekin amaituko dugu gaurko saioa. Plazer baduzue, bihar arte.